Geore, ziokela gauz bat, dekela burua. Ez alimentazio, estresa, nire kasun bintzat, dana estresa gaitik gana salduan. Bai. Ni burua hori futbole jolazten nien, eta... Golean, realian dana jolaztezun, Atletiken ez, baina errealian, Realian hor, bueltak ebili nintzen pixka, realian eta beste ekipatzuan, eta, bueno, azkenen futbolak eta estres asko, presio askoaka, bai, etxia, bai, ire buruakin, eta ni, justo, hori, ni ikasi ondo gestionatzen estres hori dana eta baten, diabetesa. Eta ze uste, gordune estresagatikan, baizikan esate beti diabetesa indi jau, hori, pankreasak ez dikela ondo insulina hori lana ondo sortzen, o ez dikela ondo kudeatzen gure azurrian izketzekit ondo, esplikatu dugu, baina gaur egun, zekaun informazio danakin, penaek eota okerro gitxau dekela, ez da? Bai. Ezak hori, nahiko biuna gehatuek, esku garbitzu eta hau txiko jau, beha hidratatzen. Eta behin hidratauta da honian ondo, gero ja, emango zio begurra. Guain esku garbitu hor, lasai asko. Horun, zer de zehazki diabetesa, idakakena zehazki? Nire, diabetesan mota asko zeuek. Orduan, gauza, diabetes tipo 1, mota bateko diabetesadek, nire pankreasak ez dikela insulina segregatzen. Hau da, insulinek hormona bat, laguntzeikena, ijateituken hidrato danak eta azukre danak, zelulata sartzeko, eta energia hori erabilial izateko. Orduan, ikesbaek hori zelulata sartzen, bueltak azioko dolian. Horren, azukria egitek akumulatu. Eta topera jartzezaik azukria. Eta topera jartzezaik, eta horren segertatzeek, ire gorputza aztek pisua galtzen, porque jateken hori dana ez tek sartzen, ez tek erabiltzen. Ezindik energia bilakatu, ez da? Ezindik energia bilakatu, horren, azukriakak akumulatuta, eta azte pisua galtzen. Nik adibidez ia pista galdunean. Osa, ite dituk azukre kapak bezala. Porque ire gorputzak nahi dikenek azukre hori kendu, porque toksikoaek, horren erabiltzizkik, txixa egiten azte espila bat, likido danak azukre hori diluitzeko. Horren, movida horiek ignola ez teken azukre hori metabolizatzen, berdek kanpotikan pintxatzia.